ia zer den krimen bat. Krimen hitza dator ingelesetik, azkenen crime, ezta? Eta indute itzulpenak krimen bat. Baina, krimenak gai baita delitua dira. Bretonsi izango litzake psikopata bat? Hor, bai. Perfil psikopata. Bera bai. Madeleinen amak gauza guztia garbitu zituela, umearen gauza guztia garbitu zituela, kotxea garbitu zuela, eta orduan oso arraroa zen. Hor dago gure lana, esateko, ulergarria da ama horrek eukidu jokaera? Eta zerk erun aldau pertsona bat krimen bat eitxa? Hoi da, kriminologian basea, gorrotoagatik, inbidiagatik, aukera asko daude, baino, pentsamendu kritiko hori da garrantzitsua. Zer desberdintasun dute psikopata batek eta soziopata batek? Psikopata bat oso pertsona hotza da. Oso hotza eta kalkulatzailea. Eta beraiek nahi dutena lortzeko, nahi duten egingo dute. Zure oso lagun ona naiz, zea munduko onena, eta gero zugandik lortu eten nik nahi nuena, agur. Zure bizitzan edo topatu dituzu alakoak eta esan duzu, hau psikopata bat da. Egia da batzutan bai, baina beste batzutan janin ditut, Bai. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Kaixo, aitzi! Hola! Ondo zaude, Malen? Piskatotza dauket. Ez que, gainera, esan barruen, entzulek ez dute ikusten, baina entzuten da. Malenek daukala txaketa jantzita. Aprobetxaukot zarrera hau, esateko igual radiador bat ipini bigule, edo ez dakipaz, gaur behintzetotza dauket. Gaixotzen ari zara. Baitzi, giz esangot, zimaz, piskatotza ukiot, eta akorda bate, oindala aurreko urteko ataletako baten. Zarra grabatu nuela. Zarreri grabatzen dule holan. Gaina holan. Holan. Nire Twitterreko argazkia. Argazki zeipin zendule esat. Eske aitzi.0 bat eitxan oie. Oso ondo. Eta zimaz, bromiti itxarren zot. Honaz hasiko zarreri, eta pixkat, temperatura ambientin sartzen azenein, kendu ingot. Vale, barka, Ez que justo, gonbidatua heldu berri dela. Por cierto, aitzi, jungela Baiona, eta ez gendule ezer kontau. Duela 7 urte hogile Oindala, Baiona. 50.000 urte Baiona jungen, superondo pasau gendule, eta entzulei kontau bikotzeu. Bai. Baionan, titularra da, egin genuela sinpa bat. Ostras, eta igendule, betxo, ja berotzen azena. Eta igendule sinpa gaina nahi barik. Osa, tipo, esan izen planifikau, Ja. Mitiko sinpa itxosule, da de repente zauzule, ostras, ez dugu pagau. Ostras, ez dugu pagau, baina horri izaten da igual okerrago, porque kriston lotxa. Ez que 3 kafe izezin, tampoco... Ja, bueno, barkatu, baina Frantziar estatuko 3 kafe. Karo, bai. Osa, ez dile, Frantziar estatuko 3 kafe, ez dile bez 3 eurito. Efectivamente. Igual sortzi zile. Bueno, hori ahorratu genuela, eta listo. Bestetik ikusi genuen, Bengo. Oso ondo pasa genuen, Bengo eskerrik asko sarrerak oparitzagatik. Super ekipo jatorra, polita, Bengo egin zuen zoragarri, oso ondo pasa genuen. Bengo bengon, esaten eosin beran taldekuk, horrek nahi dau esan entzulik dile, eskerrik asko, Bengo kriu. Entzulek dile? Bai, hombre, bengo bezlaslan dakixe. Hori atalintziar esan gatun. Zuk deitu zeniolako hor, bertan, igual? Ez, bengo nirotzen, nik ezer esan barik, hasi zin esaten, bengo bengon. Hori gezurra, Malen, tia, deitu zenion bengon. A ber. Ez. Eurek deitxustien, eurek deitxuben hori harina, eurek esaben hori harina nik baino. Zuk esan zenuela 100%, benetan. Total, bengon kontzertuaz gain, oso ondo pasau gendule, aitzi guazen esata iparraldeko errealidade gordina. Se komentau gendun. A ber, gente rarudi. Gente rarudi? Oso rarudi. Bai. Nik uste daukiesla bi estremo. A ber, eta hemen ez dugu nahi estereotipo bat sortu, baina nik ustot daukiesla bi estremo. Bat dala estremo superrixilik egon, da bestiala estremo, de repente, biziko moskorra piau da randoma izen. Bai, esango diegu, Bengoren kontzertuaren ostean, bueno, lehenengo eta behin, egon ginela bertako karnabaletako asteburuan, hortaz, nahi barik, bai, eta, bueno, sekulako giroa zegoen, txarangak ez daki zer, inauteriak ere, inauterien errepresentazioa ez daki zer, jendetza, kaletik, eta esan genuen, bueno, pues igual gero gauean parranda daukagu. Karo.
bueno, kontua da, bengoren ostean, parrandan irtetzeko asmoa genukala rato bat, eta kriston txusma topatu genuen. Kriston turbixu. Oso, joan ginen, galetu genion tipo batik aletik. Bai. Aizu, Euskal Giroan undago, zeta bernatan, ezakiz zerta esan zigun, La Petrolet. Joan ginen La Petroletera, txungo, kamareroa, kamiseta gabe. Ai, ama! A ber, bueno, lehenengo eta bat, bai, hori, heldu ginela taberna horta asko kosta dutez Euskal Giru inok ezekixen uneuen edo esate ben ez dauela, heltze gaurra, eta de repente, vale, topetogu, gaina, oliba gorriak taldeko kanta bat nik esanan, ostra, Markinaz lehenengo kontaktu. Markineko talde baten lehenengo kanti euen, sartu da batera esanan. Green Oliba flag. gorriak markinakoa da? Bai, Bai? bai. Eta orduan pentsonan, taberna interesanti zeleike, de repente ikustogu kamarero bat kamiseta barik, eskatzeu tragu, estoskunata eta gainera asiakun esaten beraia eta bigeuntzela, nahi bagendun atati, bueno, hau dana beste hizkuntza raro baten, ze ez ginen komuniketan ez Osea, euskeraz. frantxesa? Ez ginen Beste komuniketan. hizkuntza raro baten? Ez, ze, claro, guk ez gendunez ulertzen frantzesa, eta bera aztezan erdi ingles, guazte ginen inglesez, bera aztezan no seke, Inglesez ez ginen hasi, no? nik asteburu hortan inglesez zein ebanango jente geixenaz. Baina horrek guri frantxesez egin zigun. Ni pentsa dut horri guain eskatu notzela. Ez, klaunari eskatu zenion, wine. Wine, bai. Vale, Bueno, total, kamiseta barik eguela dago pentsan guzela. A ber, gauzat, oza, segaitxik ikusi bitzaz niko ni tipo ni beran tetorrak. Esan nahi dut. Tetorrak, porque tremenda tetorrak zeuzkan, hori ere egia da. Hori izazule, ontsakorda bate. Asiako lebaziletan esaten, Ez zigun zerbitzatu nahi. hiru trago eta bi erdi, Cabron. bi terdi atako eskuzela zezu erdi bat zinela, olako zer osuk edazen duen. Nik ez Da, orduan ezaki... Bueno, es que igual hau apur bat gordofoba da. baina. Ez, a ber, eske berasomen baziletan. Bueno, eta kristona zuk zen, esan zela, kriston tipoa zen. Zuk biderbi balixozu. Vale, barkaida zuen, mesedez, baina, sin más, atakatu gintuen, eta atakatzen banauzu, sentitzen dut, atake fisiko bat izan zen, agarrate, osea, diot, Beste atake fizikoa. beste atake fisiko bat, osea, ez? Bai. Bueno, sin más, eta azkenean kontua da ez zigula zerbitzatu, osea, por sus huevazos ez zizkigula tragoak atera, Eta eskatu biharri segon zen tragu, gauerdiko paiaso bakartiari. ba, ez egon tipo bat, baiazoz mozorratuta, Mitiko jongin traumi izango litzakena. bai. Bai. Ai, ama. Paiaso bat, ja gainera, hori, pintxura guztixen borro nautu eukena, bera izkatu gauntzen, oso Gero- baju, klaune. Gero ere bai, edozein taberna gindoa zela, zegoen beti puto txaranga bat ondoan, ematen zuela, geundela, Rio de Janeiron, Bai. eta oso zen raro lo peor, dana. porque ezin genuen itzein, osea, geunden en plan de, bueno, eta aurrekoan kontatu zidan, Por cierto, neska gauza bat. Osea, denpora oso nolane. eta atzetek, pa, osea, fuertea. Ai, bueno, ya está, osea, ya está. Nik ustot, ja, atzenengo tabernan ja perreituk eta hasi zinin, ja esan gendule, bueno, neskak eta etxajuten baga. Esango dugu, hartu nuela apartamentu oso potsolitoa. Oso potzoleta. Zer? Bueno, Aurreko atearena. Apartamentura sartzeko, osea, ez dakigu apartamentura batera sartu ginen, escape room bat zegoen edo sartzeko. escape room batera, porque zen Bai. terrible. Osea, literal... Zer? Vale, egia da. Gero jarri fota, bai. Bueno, lehenengo ez gendun apartamentu topetan, topa gendun olako ate zar bat, pentsa gendun hori zala, gero de repente topa gendun ate reala, gero escape room baten biherri gendun apartamentura heltzeko, alako baten heldu ginen apartamentura, eta bai, haitzi, super rondo hartu zendun, super politxe, super guaixe, baina zeuken gauza bat. Eta zin horrek eskilera kriminalak. Zori gaizoko eskiarak, baina bueno, sin más. Osea, ez, baina eske, olako eskilerak, holan. Osea, ni bajatzen izan, Holan, apuntaz ari izan bajatzen oso izan. aldapan, bai. Holan bajatzen izan. Ai, bueno, total. Itxoin, escape rooma zergatik, porque deitu genion, zera, apartamentuko tipari edo, eta atea irekitzeko, lehenengo, eman, giltzari zazpi bueltak gero sartu, lau, 5, 6, 7, 12, Gero, zenbakia. eman zure bankoko kontua, eta gero, no sé, osea, holan, Eta gero daukazu, ate bat eskuinean, nun sartu barzaren, eta kajoi batetik atera giltza bat, eta, osea, Eta hau dana, de fondo entzuten, ti. txaranga bat, eta ni telefonoa. Holan.
Yes! Bueno, Bai, ai, ama, besterik gabe. benetan, jazta. Bukagu. Ai! Egituraren. entzularen galdera. Kauen zotzan zigaina, amago iztezu. Ja, vale, Zer entzularen galdera? galdera entzuko dugu. Gaizka izagirrek bialdozko galderi, lierni lagunek. Ze lierni. Gure lierni, zinkunegi. Ah, vale. Así que guazen entzutera, gaizka izagirreren galdera. Zein da izitzen hartu zugunera kelika sartena? Ai, gaizka, ke majo. Ze Ez que potxolo. zelako majo dan, Oso gaizka, potxolo, bai. Majísimo Eskerrik da, asko. Eskerrik asko. No, Ez da gaizka izagirre kritikaria. Ez da gaztez loko gaizka izagirre, ez. Kritikaria. Hori da, bai. Vale, Bueno, ba, listo. gero erantzungo dugu gonbidatuarekin batera. Hori da. Atal honetan izango dugu gurekin Leire Padilla kriminologoa, Bai. eta arituko gara bere lanbideaz, kriminologiaz, zer egiten duen, zertan lan, nola egiten duen, Krimenez, baita ere. krimenen inguruan, Mhm. krimenak gauzatzeko metodoez, kriminalaren profilaz, eta... Zenbat bider agertzat esan niri YouTubeen, igual da psikologa jakin bat jarraitzotelako, baina YouTubeen agertzat ez beti, ¿cómo entender la mente de un psicópata? Perfil de un psicópata. Es que, justo jarraitzoten psikologa horrek asako lantzen dau parte hau. Ordu beti agertu txatez. Me encanta, zela arte izan da, como, ¡guau! Bayona, no sé qué, tarpende. Eta krimenez hitz egingo dugu, krimenez... Ja. Bueno, a ver, oso atal interesgarrixa izango dela pentsetot, eta tematikuk dinatalakoa isek izan dibe, bai. Por cierto. Zak ze basan dudan, por cierto. Besterik gabe, listo. Itxain, listo, baina gaur ez duguein, eta aspaldien barik, aitzi egiturarekin jarraituko. Aurrera. ChatGPTren arabera, Euskal Herriko Unibertsitateko Kriminologiaren Euskal Institutuaren lotura duen kriminologoa da. Bere ikerketa arloen artean, proxenetismo digitalaren azterketa eta adingabeak lineako plataformetan antzematea nabarmentzen dira. Torturarekin zerikusia duen proiektuetan ere aritu da eta kriminologo baten lana zertan datzan kontatuko digu. Zuekin, ongi etorri, Leire Padilla! ChatGPTek egia dio. Egia dio, Vale. egia dio. Oso ondo. Ostras, Vale. ez dut inoiz egin. Ba, gauza mordo bat, Ostras. zure inguruan. Bai. Madre mia. Bai, ondo jega. Bueno, behintzete egixe bada, ze Wikipedia batzutan guzurrek ipintxotxu. Bai, ez. Ordu, Egia da. kasu hortan, egixe da ChatGPTek dinona. Oin Bai. arte behintzat, bai. Vale, perfecto. Vale, oso ondo. Bueno, atal tematiko bada, baina lehenengo hasikoa galdetzen iaz lan esan Leire. Zu gaur. Nik gaur ondo. Oso ondo, oso pozik hemen naholako, eskerrik asko, ubiapenagatik. Guere bai, superpozik. Eta hoi, nahi dezu nahi buruz hitzaiteko, vamos, Vale. super animatuta. Vale, Ke oso guai. ondo. Oso ondo. Kriminologa zara, eta, bueno, aurretik podcasta ezagutzen zenuen? Bai. Vale, bai, igual, bai. pues Instagramen ikusteagatik. Hori da, bai, osea, porrotxi egin zeniaten elkarrezketa daukat favoritotan. Ai, eskerrik asko. Vale. Ilusiño asko itzen dugu. Bai. Oso Vale. polita izan zen. Kriminologa zara, Bai. nahiko genuke hitz egin ez hainbeste kriminologiaz, porque gauza asko hartzen ditu kriminologiak berak, uste dugu, porque zailo ez. Baina, zentratu nahi gara batetik kriminologoaren lana zertan datzan, orokorrean edo zu zertan egiten duzu lan, zuk zertan egiten duzu lan, eta gero bestetik krimenen inguruan psikopatak, jarrerak, hau bestea, ondo daukagu idoian jarrita, baina igual oso gainetik azaldu dut. Bai, super. Orduan, hasi egingo gara kriminologoaren lanarekin. Hori da. Zer egiten du kriminologo batek? Vale, kriminologo batek, osea, itea dauzka gauza asko, hemen da zaku handi bat bezala eta gero nahi duzun gauzak itea dauzkazula, baina gauza da espezializatu inbartzeala. Arlo desberdinetako zientziak jotzen ditu, hau da, bai zuzenbidea, bai psikologia, bai soziologia, bai antropologia, eta gero, hortikan joan behar geha, bakoitzak nahi dunaz espezializatzen. Jo nahi dezula perfil psikologikoak eta aztertzeko, hortikan ja psikologiatik joan beharko zenuke, eta ez horren beste, igual zuzenbidetik. Vale. Eta zure kasun, nundi jozen duen? Hortik. Junitzen psikologia kriminaletik, bai profilak azartzeko eta azartzeko master bat inun, eta gero biktimologiatik inun. Osa, inditut bi arlo desberdin jo.
Bale, eta orduan, momentu hontan zure kasun, zein izango litzak adibidez zure bier posibilitako bat? Nik nahiagot biktimologiatik joatea. Eta zer da biktimologia? Biktimologiak ikasten du edo ikertzen du, beto esan da, krimen bat gertatzen den guztiaren arabera, badibidez, zergaitik pertsona batek aukeratu du pertsona hori zeintzuk dira arrazoiak, eta baita gero, krimena eta gero gertatzen zaizkion gauza guztiak, hau da, zeintzuk dira biktimaren beharrak. Osea, askotan adibidez, zuzenbide tradizionale horretan, zigortzen da kriminala, baina hori izango balitz bezala biktimak nahi duena edo behar duena. Batzuetan, zigorra kartzelean sartzea, tal, eta gero biktima horruzten da, igual ekonomikoki konpentsazio bat dauka, eta baina, igual biktima horrek hori ez du behar, edo hori ez du nahi. Igual biktima horrek nahiago du jakitea zergatik erabaki zuen pertsona horrek bera aurkeztea, osea, bera atakatzea edo, eta ez beste edo zein. Osea, zergatik bera, behintzat, aukera ematea, beak nahi duena edo behar duena eramateko. Wow, eta hori da noi jakin alizeteko gentiaz, osea, eurekin berbaen bida edo zein da modu? Bai, azkenen justizia restauratiboaren arabera, edo, hortikan baita errestatzaile bezala lan egintea daukazu, biktimarekin hitz egiteko. Eta biktima horren nahiak eta desioak eta beharrak entzuteko. Eta gero, inoiz ezin diozu prometitu pertsona bati, hau emango diguzu, hau jasoko dugu guk, eta guk hau zuri emango dizugu, zuk hauek behar dituzu eta ala bela, ez. Ja, ezin diozu ez ziurtatu hori. Hori da, baina behintzat entzun egingo dugu pertsona hori eta zeintzuk diren beren beharrak. Guau, ze interesgarria. Oiane, zuk ere galderaren bat badaukazu? Aldo zuen, claro. Noski. Oso fanat, fan. Krimenen kontuak eta asko gustatzen zaizu eta hori guztia. Nik aletu nahi geho nahizuke, zerk eraman zintuen kriminologia ikastera edo zergatik hasi zinen? Hau da, Odisea. Galdera, bai. Nik uste askotan karreran sartzaileanak indeula txikitatik edo behintzat oso gaztetatik telebista edo liburu asko kontsumitu, bai novela beltza hori edo... Oino oso modan da, de repente, galdetzu ze irakurtozu da mundu guztiak zabatzu, novela beltza. Mundu oso. Danak. Ni guatzen nahi zabidez, ni txikian itzenen, ere amona jartzezun, ETB bimotatzen zuten, se ha escrito un crimen, zala Fletcher Anderea, zala amona bat, kriminologo lanak iten. Ni janean como, gustatzen zait. Bai, ostras, oso eta gero zan, Adrian Monk. Monk. Bai, mitiku. Eta hor ja astezea, bai. Gero, ez dauka zer ikusirik berez, entre fantasmas ere, bai. Bueno... Osea, ez dauka zer ikusirik, baina, Baina behitu, ez dut inoiz lotura horien, oain itenen ez, baina behitu, entre fantasmas, osea, beak zeitezun, hildakoak ikusi, espirituak ikusi, berez. Eta behaiak eta soluzionatu egia da! Claro, mira, todo está relacionado. Dana relacionadote. Bai. Osea, hildakoak, hori, argiara juteko, Hori da. zer behartzun izteko. Ostras! Egia da. Bai, batera erori gara gauza berea, porque ni ez nintzen akordatzen hori zela trama, berez. Nire ezta. Ostras. Jo, ontxeza dozuela entre fantasmas da, lehen justo komentautzote kamaratik kanpo, nik krimenen asunto hau asko interestatela, baina larri sakondu barik batzutan tipo bilurre sentitzen ebala, o batzutan rollo txarra, o ez dakit psikologikoki bierra ukitzeko gogorregoti bierrezkudan, ez nik ikustot pixkat delikau ez? Bai, totalmente. Osea, azken baten, baita gero, segun ze krimen tipotan sartzean, osea, adibidez, hemen, spoiler alerta, ez da CSI, osea, ez da ez dakit, krimen, ez dakit, hilketa oso dolasko, osea, batzuk dira igual ekonomikoak, eta orduan ekonomikoki, igual psikologikoki ez dizu horren besteko impactu egiten. Gero, zuk nahiago balin badezu, nik adibidez, ChatGPTek esan duen bezala, nik nire tesia adingabei buruz egin dut. Eta horra adibidez, 5 urtean zehar ikusitut gauza batzuk, eta nik adibidez, nik laguntza psikologikoa behar izan dut. Azken batean,
zure lana ezin dezu zure bizitza pertsonalari ala nolako impactu hori egiten ustea. Claro. Eta azken batean, zuk gauetan login nahi balin badezu, era desberdina daude, igual meditazio egite daukazu, yoga egite daukazu, ez dakit, eguneroko bat idatzi, baina azken baten krimen batzuk badaude barruko guztia bugitzen dizutena. Baina egon da zozer zehazki zu benetan fastixau zaitxune edo zugan eragin handi seukidamena? Bai, ni guatzen naiz, adibidez, tortura proiektuan hasi nintzanen, nik 19 urte neuzkan. Eta, Oso gazte. bai, karreran neon. Osa, izugarrezko Ostras. aukera euki nuen hor lan egiteko, bueno, kolaboratzen hasteko praktiketan. Bai. Eta inoiz ez nun dudatu, osa, nik esan non, bai, mesez eta eskerrik asko. Baina egia da azken batean, zuk ez daukazula profesionalek daukaten esperientzia hori. Eta orduan zu zaude irakurtzen, entzuten, pertsona bat nola torturatu zuten beha gaztea zenean. Eta kontatzen dizute zer egin zioten eta bar, eta karo, esatezu, bale, zein da testu inguru politiko-soziala momentu horretan, eta gero baita pertsonarekiko. Osa, igual pertsona horrek, adibidez, gu emakumeak, igual irakurtzen zenuen testigantza bat, emakume batena torturatu izan zenean zure adina zeukana. Orduan, astezea, ostras, eske ni orain atxilotuko banin dute, edo, eta orduan, hor bai ikusi nula edo indartxu egiten zea, edo bera. Bai. Baina bilurrik sortu dauzugan? Ez. Baina momentu hortan, hasieran bai izala, pixkat momentua astezeala irakurtzen, ikustezula afektatzen astezaizu. Orduan gatzeza orduri, igual lo hartzeko edo arazok ikitzuzu, baina gero ja pasatzea. Nola da zure eguneroko lan? Hau da, zu non zaude eta nola egiten duzu lan edo... Justo momentu hortan, naho tesia bukatzen, teksi doktorala, eta orduan nire egunerokoa aste eta hilabete hauetan da jeiki tesia eta lo eta tesia. Vale. Baina bestela ikerketa proiektu ezberdinetan egiten dut lan. Bai adingabei buruzko proiektuetan, bai gerra zibileko garaiko proiektuetan, desberdinetan, bai. Vale. Ikusia zaitugu gainera primeran plataformako kronika beltzak, Bai, da? krimenak, gure kronika beltzak. Hori da. Ikusi ditudala guztiak, kreo? Guztietan agertzen zara? Bai, ez? Bai. Bueno, ikusi, Bai, mesedez, ikusi, ezaten, igual galdetuko dugu ia zer den krimen bat. Bai, igual honen hasi genke. Porque ez dakigu berez. Nik esango neuke krimen bat, nik irudikatzot krimen bat, oza, nire burure tortatena da, pertsona bat hiltsi, baina era superviolento baten, odola, ez dakit zer, turbio, dana hori irudikatzot, nire burun hori da krimen bat. Nik lurreko marka. Behitxu. Tizakin. Bai, hori da. Vale. Bueno, krimen bat azken bitean, zigorkodean jasotzen diren legezkanpoko aktibidatek dira. Bai, krimen hitza dator ingelesetik, azkenen crime, ez da? Eta indute itzulpenak krimen bat. Baina, krimenak gai baita delituak dira. Azken batean, ez da, krimen hitza bai ematen diola, itxura hori, odola, ez dakit, biktima asko, tabar, baina... Osea, krimenak ez dago hartzen bakarrik pertsona baten eriotza. Ez. Osea, gaixo hartzeitxu. Bai. Osea, azken batean, ez dakit, adibidez, lapurreta bat, ez da ikusten krimen bat bezala, ez da lako horren itxurazkoa, ez da? Baina bada. Izango litzake. Osea, da akto kriminala. Claro. Baina adibidez, taberna baten nahi barik zinpa itxi akto kriminala. Jode, vale, hija, pues... Ez que justo sarreran ezagu. A ber, legalki dinot. Justo sarreran ezagu aurrekun baiona nahi barik. Zinpa igendule, igual krimen bat igure zenterau. Bai. Kriminal batzuk gara? Bai. Osea, legalki bai. Bai. Kriminal batzuka. Ai, la hostia. Horienek esene. Ai, ama, ni pentsan eman, krimena benetan zala, pertsona bat hiltsi impliketaban delito bat, da jazta. Krimen Uribe. Krimen? Guau, zer brutal! Krimen Uribe. Entzutea berak. Gonbidatuko dugu Krimen Uribe. Vale. Bai. Arrosalire jongo ga, zuzenean. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Bueno, Leire, orain daukagu gure kolaboratzailea. Eta gure kolaboratzailea da Arrosali. Da robot raro bat, bueno, entzungo duzu, esaditu
tontakeriak, osea, inungo zentzurik ez dutenak, eta botako dizu galdera bat ere bai, bale? Jarriko dut bidali didan audioa. Zuatzun dabil, Ikusi jolen, kafi hartzen gauezela. Horti paso da. Ikusi jot. Da esate da, Rosalitia, se sabiz? A ber, bestela etorriko zen ona, ezen bera izango. Cabreutu deuela, no sé qué, aurreko fakturak etxartu deuezela, ez dut ondo pagau. ¿Qué dices? Hor, kriston erretauen gainera, protesini ez banemongo. Zuk bazenekien oian, Estoy flipando. Jode, balen ikusi gutia. Venga, jarriko dugu audioa. Kaixo leirita leirizita leiritita padilita zelaik zamatxi. Kriminologi zazu eta ni robotologi, robotei buruz dana dakitelako fly. Hala ere, konfesatuko dut niri ere interesgarria iruditzen zeidala krimenak aztertzea, eta horien atzeko pausoak jarraitzea. Lokilo asko baitago horien atzean. Lokito eta lokita asko bai, baina lokura asko ere bai. Asko interesatzen zait jakitea zein den bizitza osoan, eta mundu osotik gehien inbaktatu zeituen krimena. Alegia, fuertiena fly. Kontatu eta saiatu naiz kakatxoa praketan, ez eriten ze pixkat jastak bildurre fly. Jastak bildurre fly. Fantasia. En fin. Fantasia. Fuertiena fly. En fin. Destakabliena da, Qué intensidad. hashtag billurre fly, eta hashtag kontau krimen fuertiena fly. Eta hashtag lokita lokito. Lokito, eta lokureo asko fly. Es que... Buah, baino garbi gatu du etzaitena da, nik landueten bat edo nik ikusieten bat. Osa, en plan, irakurri edo... Zeune izune, igual aldo guain bat zuk landuzun bat, eta beste bat ikusizun bat, ez dakit? Interesante golik, ez? Bat desarrollatu eta bestea aipatu. Hori da, hori da. Zuk nahi duzuna. Vale. Nik esango nuke, asko impactatu diten krimen bat izan dela, ez dakit, oain nahi zaizkitanak burua etortzen. Ez dakit, azken baten, igual, kaso Breton oso ezaguna intzan. Bai. Azken baten, gizon batek bere seme alabak akatzea oso era violento baten, bere ex-emazteari mina egiteko. Jebia da hori, Bai. Hor ikustezu. Violencia vicaria. Eta gaina esatezu, zure seme alabak dira. Ez Bai, dala zure bikoteak seme alabak eta ez, zure odola daukate. Oso fuertea. Oso. Hor, netzako umeekin zer ikusiaz daukaten kasuek burun klik bat iteiate. Nik beti esaten hon nik ez dut zer jakin nahi ume edo adingabei buruzko delituekin, edo netzako gehiagizko. Dia como porzelanazko jarroiak izango balia bezala. Zuk zerbait egiten diozu eta ez dia berdinak izango inoiz. Eta baitu tesia horiei burutzen dut, pero bueno. Eta adibidez olako kasutan, Breton izango litzake psikopata bat? Hor, bai. Psikopata bat, oza, perfil psikopata. Bera bai. Osa, egia da, gaur egun igual oso erresi erabiltzen dela psikopata hitza, edo lokito hitza. Bai. Ero dago, ez. Osa, igual, nahasmendu psikologiko bat daukate, edo gaixotasun bat daukate, baino ez dira danak eroak. Ez dira. Osa, eta gero ezin da baita askotan erabiltzen da epaiketetan, momentuzko nahasmendua izan dutela, eta ez da direla gogoratzen momentu horretan egiten ari zirena, baina horiek ez daude ero. Ja. Eta psikopatak adibidez, desente daude, gure ingurun. Psikopaten inguruan gero itzengo dugu, zenolako perfila duten eta hori guztia. Eta nik bai interesa daukat, zuk bizi izan duzun kasu baten inguruan jakitea. Egonda baten bat asko impactatu dizuna, zure azalean bizi izan duzuna, edo zer izan daiteke, ez zertan hilketa bat izan behar, edo lo que sea. Egia da ben, ekuik genula kasu bat, joan beharri izan genula espetxera, bi pertsona elkarrizketatzeko, zeudelako kondenatuak
ja, zigorra epaituta eta zigortuak, beren ume adingabe bat bortxatu eta, bortxaketaren ondorioz diltzerako. Wow. Eta gauza zen, ez zeudela froga gehiegi beraiei zeuden bai aita eta bai ama zigortuak. Eta ez zeuden froga gehiegi beraien, ez? Baina, hor astentzea begiratzen zerk eraman dezake pertsona batek horrelako krimen bat egitera, eta hor bai izan zala como, itxoin. Ja. Osa, momentu bat behar dut, netzako, aize hartu, eta gero berriro hasi, eta gero azkenen profesionala izan behar dazulako. Osa, nahiz eta igual pertsona hori ezin ikusi, edo alrez, edo igual pertsona hori ulertzen duzu egin duenagatik, edo osa, gauza ez da justifikatzea. Gure lana ez da inoiz, kriminologo baten lana ez da inoiz izango zure jokaera justifikatzea. Guk saiatu behar deuna da, ulertzen. Ja. Osa, zuetzen inoiz egun baten jaikiko eta esan, ez dakit zeinakatukot eta katzen, ez? Osa, prozesua dago, horren atzetik zein da prozesua. Osa, zein izan da, puntu horretara arte, eraman zaitun prozesu guztioi. Gu hortan ibiltzea lanen. Eta adibidez, desaparezinen kasuneta, hor zepastan da? Nola? Baton bat desagertzen bada, eta urte asko desagertute, etortate gure Madeleinen kasu. Hor adibidez kriminologo batek zeitzen dau, espada ondino gorputze hilda gertu? Horre hongo litzateke prozesu bat, bai ikerketan, ze azkenen gurasok bai izan ziala susmagarri. Bai, akortana. Eta ordu horri izango litzateke, gurasoen ingurun dauden susmoak zeintzuk dira. Hasieran esate ben, eurek akatu zutela, bai, gero gaina izan zen, Madeleinen amak gauza guztia garbitu zituela, umearen gauza guztia garbitu zituela, kotxea garbitu zuela, eta orduan oso arraroa zen. Baina, karo, hor dago gure lana, esateko, ulergarria da ama horrek eukidun jokaera? Osea, igual xokagatik edo ez dakiko zer egin edo horrera eraman du. Edo adibidez, baliteke beste guztia, bai, bera igual izan da eta da froga edo aztarna guztik garritzen saiatzen. Orduan hor da kriminologo batek, gero baita, azkenen sartuko dira baita epaiketan zehar sartuta dauden prozedimendu guztiak, gorputz guztiak, azkenen gorpu polizialak, guk kriminologo bezala, guk ezin dugu egin gorpu polizialetan egiten duten lana. Ze desberdina dira kriminologoak eta kriminalistak. Ze hemen dago también otro mix, Caribe mix. Importante. Guazen bereizta, bai. Kriminologoak aztertzen duena da zergatia. Osea, delitu edo krimen baten zergatia. Eta hori izango da, delitua baino lehenagoko prozesu guztia. Eta gero beste aldetik daukagu kriminalista. Eta kriminalistak ingo duena da, aztertu nola gertatu den krimen guztia hori. Eta horrek bai aztertuko dituela krimenan ondorengok, ADN aztarnak, atza aztarnak, izango da, delituaren eszena, horre hongoa kriminalista. Kriminologo batek kriminalista izatea dauka. Espezializatutea eta listo, no pasa nada. Baina kriminalista bat, ez da berez kriminologo bat. Eta kriminologo bat ez da berez kriminalista bat. Hor espezializazio desberdina daude. Eta zeinek erabakitzen dau, pertsona honek hildau, ez dakizein pertsona, zeinek dauke atzenengo berbi? Gorpu polizialetan. Hori polizitxek erabakitzen dau, baina zuen berbian arabera imaginetana, ez? Horra adibidez, elkarlanean nengo ginateke edo lirateke. Eta gero baita, hori izango litzateke, bai kriminologoek, bai psikologoek, bai, azkenen perito desberdina daude. Medikuk, psikologok, kriminologok, eta horien artean, aztarnak direla, frogak direla, gero epaiketara jun, eta horre erabakiko litzateke, hau daukagu, dauzkagun datuekin, erabaki dugu, adibidez esatea daukate, ez daukagu lehinor. Ez dago frogan nahiko pertsona bat inkriminatzeko. Gertatza dauka. Eta orduan Madeleinen kasua, agur. Gaur egun kasu hori... Bai, momentuz ez. Itxiko dugu Arrosaliren tartea, eta jarraituko dugu. Bai. Zer diogu? Zer diozu?
Vale, a ber, elkarrezketian bigarren partiaz jarraitzuko, eta leheneuga komentetan krimena, komentugu Madeleinena, zeintzuk di lehenengo pausuk, enbidinek, krimen bat dauenin, edo lako soziaz enteretaz arienin. Igual zehaztuko dugu Hori da, hilketa. hilketa bataz. Vale, lehenengo larrialdietara deitu. Osea, bai lekuko zehalako, bai biktima zehalako edo, bueno, larrialdietara deitu, eta gero hortikan joango litzateke, etorriko lirateke polizik desberdinak, ez hemen ertzaintzak ingoz lukena, edo pentsatzet ingoz lukena zan, lekua iztsi. Osea, bai, leku publiko bat balimada, karpaketa jarriko lirateke, etxe barren balimada, bueno, gain prozesu desberdinak daude, danak adibidez, estena ondo mantentzeko pasillu bat egin behar da, eta danak sartzen diran guztiak pasillu berdinetik pasa behar dira. Adibidez, gu hirurak edo gu lauak jute gara hemendikan, eta bat juten da hortikan, beste juten da hortikan, beste juten da hortikan, estena guztia, agur. Osea, aztarnak, agur. Eta orduan hori ondo mantendu behar da. Gero, susmagarriak daudela. Edo lekuko batek ikusi duela bat irten dala korrika, ez dakize. Lekukoaren informazioa hartu beharko lirateke, norbait korrikateara balimada, kamarak balimada odez, hori guztia begiratu beharko litzateke. Eta azkenen, norbait atxilotzen dela, perfecto. Interrogatorio. Hor, galdeketa momentun, hor hasiko lirateke baita, pentsatzen ze prozesu da pertsona honekiko behar duguna. Azkenen, perfilak oso desberdinak dira. Eta igual nahi galdeketa modu bat, eta zuri egin daitekena, igual ez du berdin balio. Osea, hor ja behiek sartzen dira, eta gero behiek ikusiko dute, beste espezialista bat edo beharko luketen edo ez. Krimenak nortzuek gauzatzen dituzte? Osea, existitzen da perfil bat? Ke ba. Edo ez? Osea, horregia da faktore sozial, ekonomiko eta genetikok garrantzi handia daukatela, baina edo zeinek. Osea, bakarrik psikopatak ez, beste edozein pertsonak eileke eta itxuz krimenak. Bai. Eta baukie danak ezaugarrin bat aman komunin. Ke ba. Horregatik da oso garrantzitsua, perfilazio horretan lan egiten dutenak, espezializatzen jarraitzea beti. Azkenen, eguneroko tasun honetan, danak pertsona guzti desberdinak gara. Eta naiz eta bi pertsona famili berriko izan, ez dira berdinak izango. Aztarnak bezala, ez daude bi berdinak direnak. Orduan, horrekiko, jakin behar da, pertsona hori irakurtzen, jakin behar da, zeintzuk diren beren beharrak baita. Ez bakarri biktimenak, erasotzaienak baita. Eta zerk erun aldau pertsona bat krimen bat eitxa? Osea, imaginetana faktorik asko izelik ezela, baina eske danoi pastakuz gauza txarrak. Eta danok ez dugu erabakitzen hori. Osea, danok ez dugu erabakitzen adibidez beste pertsona bat hiltzi, orduan? Eske, hoi da kriminologian basea. Osea, azkenen, zerken ematen du pertsona batei horrelako erabaki bat hartzera. Izate hauka dirua, izate hauka amor odio horretan, edo inkluso sexualkiko zerbaitek mugituta, gorrotoagatik, inbidiagatik, aukera asko daude, baino, pentsamendu kritiko hori da garrantzitsua, esatea, akatu ingo nizun, baina ez dizut akatuko. Pertsona gara, guazen hitz egitera, eta, igual ezin detzukin hitzen, porque lo que sea, baina behintzat ez dizut zaplasteko bat emango. Eta jazta. Eta aurrea, eta listo. Eta orduan hoi da prozesu horretan gaude egunerogu. En plan de, pertsona honek, nik euki ditudan aukerak berdinak eudiki ditu, baina erabaki desberdinak hartu ditugu, zeba. Etorreate burure, zelan zan ume horren kasu pececito ditzutzien... El pescaito. El pescaito hori. Ana Julia Quezadan kasu, bere gizonan o nobixuan zemil banana. Adibidez, kasu hortan, hori zera psikopata bat, edo
Zein da bere perfile? Hor adibidez informazio gehiago beharko nuke nik pertsonalki perfila egiteko. Ze nik adibidez kasu horri ez dut landu. Baina bai egia da, azteko narcisismo puntu oso handia daukala. Osea, bere burua jarri du, bai bere beikotekidearen aurretik, bai umearen gainetik. Zazkenen, berak akatu eta lurperatu zuen, baina eske gero gainea esatezun eske tal, no seke, eta telebistan saltzen nola bere bikotekidearekin, eta bar, eta gero gainea. Eta nik isaz, Claro. todos con Claro. Javier, no sé qué. Claro. Orduan, psikopatiatik, ez dakit, momentu honetan nik ez nuke jarriko eskua esanez, bai, seguru, psikopata dela. Baina narcisismo puntu oso handia daukala, fijo. Osea, nortasunaren nahasmendu antisoziala, fijo. Ze desberdintasun dute psikopata batek eta soziopata batek? Oso galdera hona, baina egia da, desberdintasun nahiko handia daudela, baina era beren ez diala horren garbiak. Osa, adibidez, psikopata bat oso pertsona hotza da. Oso hotza eta kalkulatzaia. Eske, frase hori egia da. Esate dutela oso hotza bai, oso manipulatzaileak dira. Oso. Eta beraiek nahi dutena lortzeko, nahi duten egingo dute. Zure oso lagun ona naiz, zea munduko onena, eta gero ja, zugandik lortueten nik nahi nuena, agur. Eta agur, eta igual, ingo izut bizitza pixkat imposible, zure buruarekin bukatzeko, osea, zu bukatuko zu kuku. Eta soziopata batek adibidez, ez daukago prozesu guzti hori, osea, darkorragoak dira, impultsitate handiagoa daukate, ez dira horren manipulatzaileak egia da, empatia puntutik, adibidez, psikopata batek ez dauka empatiarik, zero patatero, osea, fingitu egingo dute, osea, Qué fuerte. pero literal. Eta soziopata batek igual iristea dauka momentu baten bere inguruko batzuekin, erlazio benetazkoak edo eukitzea, baina ez dira benetazkoak izango. Psikopata batenak inoiz ez dira benetazkoak izango. Osea, psikopata batek inorrez da umaitxe? Ez. Eta psikopata jaixoten da edo ineitzen da? Egia da, faktore biologikoak daudela, esaten dutela aditu gehienek, baina egia da, azkenen psikopata bat ez daukala zertan kriminal bat izan beharrik, Osea, psikopata bat izateuka oso pertsona hotza eta bere profesionalekiko, esateula, nik esan nahi dut, ez dakit, enpresa hontako buru izan nahi dut. Eta horretarako egingo dut behar da guztia. Wow. Nik ez dauzkat ez lagunak, ez lankideak, ez zerrez. Eta horretarako nik egin dut nahi dutena. Soziopata batek, bueno, ez dauka horren manipulazio maila handia. Egia da igual norbaitekin ondo emango dala, edo lagunak, mantentzeko arazokiko ditu, baino, erlazio horiek ez dira horren faltsuak izango. Ez dira horren hotzak izango, baino, ez. Ez que no hay comparación. Osea, Adibidezuk, tresnak dauzkazula soziopata bat eta psikopata bat identifikatzeko, zure bizitzan edo topatu dituzu alakoak eta esan duzu, hau psikopata bat da. egia da batzutan bai, baina beste batzutan janin ditute, Osea, Bai. Eta gero demoraldiako, esatet, mierda, tío. Zer iso? Sí, super red flag zan, pero handia eta aurpegin zaukana eta nun ikusi. Igual momentu horretan ez dezulako ikusten. Ja. Osea, gero denborakin esatezu, tío, ziortzean. Baina psikopata asko zinguratuten Bai. da. Benetan? Bai. Ez dia horren... Hashtag bilurrefly. Osea, egia da psikopatak asko daudela, baina ez dira danak erasotzaileak edo ez dira danak... Osea, ez dakit nola esan, ez daukaula beraiengatik zer nolako beldur hori euki beharrik. Badaude, bai. Baino batzuk daude beren burun sartuta, osea, ez dauka zer zurekin, ez zure aurka, ez zerrez, orduan, berak bere helburua garbia dauka.
Bale, baina nire galderi da, psikopatixi gaixotasune da, edo ez? Osa, zer da, izakera mota bat? Da, nasmendu antisozial bat, trastorno bat. Trastorno bada. DSM Vale. bostean daukazu, sarrita, zeintzuk izan daitezken pertsona batek, ez ezaugarri behar ditun psikopata bat bezala izendatzeko. Osa, empatia ez dauka. Osa, eske ez da gutxi daukala, eske ez dauka. Gero manipulazio maila oso altua. Bere erlazio guztiak dira faltsuak. Eske dana. Orduan, inguruan badauzkagu, bai, danak ez dira, hori. Hiltzaileak edo... Bai. Kriminalak Kriminalak. oso potenteak, ez. Eta ze proba dago jakiteko ia psikopata bat zaren edo ez? Claro, eski igual pertsona hori psikologoana junalda, ez? Eta psikiatra batena, bai, testak badaude, Osa, Baina, imaginau bera juten dela psikologoana, ba, ez dakit, normalidade guztixaz psikologo batek Esaten dio, psikopata bat zara. Imaginau, ez dakit? Baina pertsona horiek ez dira joango psikologo baten gana esanez, eske ez dakit, ez, beraiek beren burua maiten dute, edozer, edoze baino gehiago. Orduan, beraiek ez dute ikusten inungo arazorik beren buruarekiko. Wow. Orduan, beraientzat, dana ondo dijoa. Osea, igual ikusiko dute, bale, ez nago, nik gonaiko nukeen momentuan ere bizitza puntu honetan, zer egin dezaket, hau, eta hau. Baina ez dut ikusiko galera bat bezala, ez dut ikusiko denbora galtze bat bezala orain dauden puntu horretan. Da, bueno, prozesu bat dago, eta aurrea. Bai, baina... Eta topau eskero parin bat edo identifikau eskero, oso txarra nazela seguramente, zen biko litzateke? A ber, depende. Lan tokin balin bada, bikotekide bezala balin bada, hor ja arazo bada, A ber, bikoti bada erretza da, agur, eta jazta, baina tokau eskero adibidez, imaginau, lantoki baten, zeitxozu? Hor zuk ikusiko zu zer nolako erlazio aukin naizun pertsonarrekiko, adibidez, guk nik pentsatu, nini psikopata ba naizela, eta zu kontu etzezea, ostras, leire da, garbi. Eta orduan, nik ikuste balin badait, zuk badakizula nik psikopata ba naizela, hor nik hartukoet nik kontua, bueno, berak zen badaki, eta zenbatetan kaltetzen nau ni berak jakitea. Osea, psikopata batek ez dizu zerringo kaltegarriaz balin batzea behantzako. Osea, esan nahi dut. Vale. Nik ez daukat zer lortuko zuregatik, erlazionetatik, orduan berdin dit. Osea, agur. Eske ez daude ez da nere kanpu visualian, ez mentalian. Osea, ni nao nere burua, eta nere helburuak dira hau. Gero, zuk esatezula, nik leirek daukan postua nahi dut. Hor, agur. Ja. Osea, Date por jodido. literal. Osea, ez diazu nire lekuak enduko, eta ni gaina ingo izut mina, zuk lan postu hori ez lortzeko eta zuriak inkluso galtzeko. Bai. Bai, Oianek galdera bat dauka, bota. beraiek konsiente dira psikopata batzuk direla, eta Badakite zerbait txarra egiten ari direla. Osea, psikopata batek igual ez daki momentu horretan psikopata etiketa bezala dela, baino badaki besteak baino pertsona hobegoa dela. Hobegoa? Osea, hori narzisismoa da. Ze? Claro. Osea, esatetena, nahasmendu antisoziala, baino Wow. ikaragarrizkoa. Bai. Eta orduan, beraientzat, barkatu zintzen bigarren galdera. Eske beraientzat ez dago ona edo txarra. Osea, beraientzat, beraien erabakiak dira balio dutenak. Claro. Osea, beraiek badakite legalki agian hori gaizki dagoela. Berdin zaie. Osea, Qué fuerte, es que Claro. da increíblea. Karo, baina berdin zaie, baina igual kartzela juti ez da benai. Orduan listuk badi. eske psikopata batek adibidez alditun gauza guztiak egingo ditu eta egiteko kontuan hartuko ditu ezaugarri guztiak. Bera ez harrapatzeko. Osea, adibidez psikopata batek ekonomikoki oso onak dira. Osea, delitu ekonomiko oso onak egiten dituzte. Dana oso ondo neurtzen dutelako. Baina baita, bortxaketak, hilketak, osea, adibidez psikopata bat harrapatzeko oso zaila da.
Eta harrapatzen denean da, ja delitu desente egin ditu zenean. Osea, soziopata bat adibidez, akatsik egin ditzazke. Psikopata bat ez ditu, ala nola ez ditu akatsek egingo. Esken ni patras. Kontauteko ezaugarrixekin, ez dakit irudikatzoten sozialki prestigio asko dauken pertsona bat, edo genti konturetzen dana eta baztertzen daen pertsona bat. Keba, sozialki oso ondo. Prestigixu. Bai. Zelako amorru. Bai. Osea, porque azkenen sozialki beraiei berdintzaile lagunak eduki dezutuki. Osea, eski berdintzaile. Orduan, zuk esata dokazu, eske leire zan psikopata bat no sé cuantos, eta konbertsazioa hor gatukoa. Zen nik ez dut ezer ezin. Osea, ni naiz enpresa mundua, tal. Osea, zuk nere burua ezagutzen duzu, baina beak nei ez dit ezagutzen. Orduan esango, tampoco ez da horren bestako izango. Claro. Baina sozialki horren beste gustatzen zait nei, psikopata bat naizela. Eske oso garbi ikusiko duten politika munduan, bai, unibertsitate munduan, baita. Osea, azken batean jende asko dago, oso garbi daukatela, buru bat daukatela, puntu bat eta iritsi nahi dutela. Horretarako, egingo dute, behar dutena. Zure superlaguna izango naiz, zure mutilarekin superrondo emango naiz, baina berdin dit. Eske, berdin dit, zuk berdin diazu, zure mutilak berdin dit, baina nik badakit gure arteko erlazionetatik nik zerbait lortuko detela. Ikusten denean, ja ez detela lortuko ezer, adibidez, hemendikan lortu dut edo atera den behar nuen guztia, agur. Hemendikan lortu dut, agur. Eta hurrengoa. Eta jazta. Osa, ida eskalatzen jutungo goialako. Eta pertsona hauek dauzkate gaitasun sozial onak, handiak edo kontrara? Ez daukate. Ez daukate, berez, baina orduan nola dira gai manipulazioagatik. Harreman estuak manipulatu egiten dutelako, dana. Baina dana, Osa, hasieratik zure burua ikusikot, nire helburuarekiko zer lortzeko egin dezaketan erlazio bezala. Bestela, agur. Ikustetela ez diazula ez ezer emango, ez ezer kenduko, ez diazu. Balio. Eta maite mintzen da psikopata bat. Zero. Ez da maite mintzen. Baina zuk adibidez, maite mintza daukazu psikopata batekin, eta psikopata horrek erabiliko du zure erlazio hori, berak behar duen alako. Sozialki ondo tortzen zaiolako, ekonomikoki ondo tortzen zaiolako. Osea, beraiek ez daukate desio hori. Erdintzaie. Emozionalki hotzak dira. Hola, ba. Eta jakinleik psikopata bat datorrela, ez dakit, 4 urteko ume bat ikusitxe, jakinleik hau handitzen... Kontu, egia da testak orduan da zehatzagoak egiten ari direla orain. Azken batean, badaude aztarne batzuk esatezula, kontuz honekin. Bai, Baina... Zein adibidez? Adibidez, askotan gertatzeian kasuak bezala, ez? Txikitan, animaliak hiltzen zituen. Ostras, igual hor, argi bat zegoen hor, eta ez zuketzen nuen ikusi, baino... Ume txiki bat, zerotik ez da ziko animaliei min egiten. Edo etxean ikusi du zerbait, edo... Horregatik. Eta barrutik ateraltzen malima zaio, ja hor... edo medikuaren gana jo, behintzat, hitz egiteko, jakiteko mlande, eta zer mugitu dizu barrutkoa, animali txiki bati hori egiteko. Porque jaiotzetikoa ez da, ez? Esaten dute batzuk baietz, genetikoki ja horrekin jaiotzen zarela, baino nik egia da pertsonalki ez dutela esaten genetikoki, eske azkenen, orduan zer, jaiotzen zean eta eta gero badaudela psikopata batzuk, ez dutela, beraiek, jakinda, psikopatak direla leheno esan duguna. Ez eta etiketa hori ez jarri, jakinda, beraien pentsamendua nolakoa den, igual egiten dutena da, musika munduan zentratu. Eta musikari honenak izan, pianista jole, txelo jole, nahi dezuna. Baina esaten dute, nik badakit hau dakatela, Bai, bada genti konstientean eta hori holan pentsan da bena. Bai. Ostras, hori be, laino gris bat izen bida, ez?
Ze Bai. nahiko da bez izen, imaginetot. Boa, bai, Ze bai, mierda bat izen bida psikopata bat izeti, inguruko ontzako geisha, baina norberantzako. bai. Eta berdina gertatzen da beste gauza batzuekin, Osa, pedofiliarekin baita, pedofilo batek badaki filia hori daukala. Wow. Eta orduan batzuk egiten dute prozesu hori psikoloaren gana joan, psikiatraren gana joan, adibidez esateko, eske nik badakit arazo dakadala. Badakit. Eta ezin dut ezer ez egin. Zek, sexualki horrek estitatu egiten nau. Zer egin dezaket, nik ez dut ume bat ikutu nahi. Badakit gaizki dagoela, baina eski gainera nik ez dut ikutu nahi. Zer nik badakit betirako puskatuko dudala ume hori. Orduan horrek, hor mentalki hor dago, lehen esan duguna, pentsamendu kritiko hori de, zer dago ondo, zer dagoen gaizki. Eta, adibidez, okurritzate, era bakarra genetikoki psikopata bat bihurtzeko, igual psikopata baten kumbi bat euki eskero. Ez dauka zertan, ez dauka zertan. Psikopatatxo bat. Mini psikopati. Mini psikopata. Hemen daukagu beste galdera bat, eta uste dut lehen zerbait komentatu duzula, eta da, zeintzuk dira, bai, ze giza faktorek eragiten dute gehiago pertsona baten kriminaltasunean, osea, aipatu duzu egoera ekonomikoa, ez dakiz zer, badago egongo da estudio bat hori azaltzen duena, edo? Bai, desente. Osa, azkenen danak lortu nahi deu nundikan datorren. Eta orduan esatezu, beti esaten dana, ez? Familia desestrukturatu batutik zatoz, red flag. Bai, izatea dauka, baina ez du zertan. Claro. Gero, sozialki edo kulturalki segunetan zaude. Eske, adibidez, naiz eta familia baten ondo ez egon, baina zure ingurukoak, bai lagunak, bai ikastola, laguntza hori daukazu, igual ekilibrio bat ere iriste daukazu. Gero ekonomikoki, zegoeratan zauden. Lapurtu egin behar dezu jateko? Karo. Eske hor balio asko daude, eta gero azkenen, osasuna. Osa, esan leike, egoera vulnerable batek, erun leikela, edo, geixa urbiltzen da bela, olako jarrera bat okitza. Bai. Claro, zebestelan, osa, dana ondo baukezu, ezek ezaitxu bultzatzen. Claro. Eta gero, osasun mundutik, gaixotasuna bali maduzkazu, adibidez, eskizofrenia bat bali madakazu, ez du zertan kriminal baten bukatu beharrik, baina, karo, eskizofrenia bat edo paranoia bat balin damakazu ikusten dezula zerbait, adibidez bat dragoi bat ikusten dezula, ezakin nundikan, eta hil egin behar duzu, eta totalke zure bizilaguna zela. Hoi desberdina dira, baina hoi osasunatik da. Osa, hor ja ez daude balore edo faktore horiek hasieratik. Osa, garrantzitsua dira, baina, da gehiago mix bat. Bai, faktore sozialak, ekonomikoak eta familiarrak batez ere. Denbora daukago, Jane? Oso interesgarri, baina ez dugu. Ja, super interesgarri izaten ari da. Igual alko unke planteau bigarren parte bat. A tope. Bale, berezia bukatu dugu? Bai, berez Edo nahi duzu galdera batekin? Azken galdera neba zu. Vale. Baita ni hemen hola. En fin. Jo, Leire, super gustora eta zelako interesantia, nazuz lan egoza, ondo? Super. Super. Vale, de repente entzularen galdera, beti komun, que lo pega, batzotan. Pues? Krimenak ez dakiz zer, da ez dakiz zer galderako den. Igual. Lotura izatezak edo ez. Vale. Guazen tartea zarratzera eta gero entzulearen galdera. Entzulearen galdera. Vale, bueltan gaintzungo entzulearen galdera, gaur galdetuzkule gaizkaitzakirrek. Zein da bizitzan hartu zuen erabakirik ausartena? Qué intenso, hijo. No, de verdad. Bizitzan. Hartu duzu. Bizitzan. Naiz oso gaztea, baina hogeita mar dauzka, tampoco... Jesús, hija. Bueno, basa gazti. Gaztea zara. Tampoco ez ditut horren beste erabaki hartu, baina... Nik uste, ja, intentsitate horrekin jarraituz, nire printzipioei fidela izan naitzela beti. Osa, nahi deten guztia egin dut, egia da, erraztasunak eki ditutala, baina... Adibidez, kriminologia sartzakon izan Euskal Herriko Unibertsitateko 3. promozioa. Dana oso hasiera zan, desate zen, igual, es una cagada. Eta ala ere, hortxe. A tope. Eta gero, igual zen ez, matrikula egiteko garaian esan zidatela, en plan de, kriminologia.
ez dezu nahiago zuzenbide, irtera gehiago ikiko dituta, nire como, matrikula egitera nator. Osa, en plan de, ¿qué me estás contando? ostras, patzean nator. Claro. Eta bai, eta gero, karrera bukatuta gero, irterak, karrera askotan gertatzen den bezala. Ez daude, baina, karo, kriminologia, nik ekiditut lankideek eta etzekitenak. Kriminologia zer den, zer egiten, karo, orduan zaude, como, ez naiz CSI, ez naiz Horatio, ez naiz Spencer de Mentes Criminales, osea, baino, eta orduan nik beti garbi neukan mundu honetan egin nahi nuela lan, kosta ala kosta, eta orduan horrekin atope. Oso ondo. Bueno, ez da erabaki txarra, behitxo izlak ondo zago Eta zalo bat. Éxito! Éxito! Bueno, badaukago inopari bat zuretzat. Zer izango ote da? Ze leire glen deseo bat eskatu dau. Eta deseo bete inda. Bezetuko katilua, opari. Oso ondo. Eskerrik asko neskak. Zuri. Eta honaz ja, mairi momikotza. Bai, listo, bukatu da. Nire katu da. Bukatu da, leire. Bukatu da, goza. Gustera goza. Oso gustoa. Jo, Hotxe intzain, bai. Izan da tita, Tita. Osea, batetik bestera. Nik uste alko ongezla beste 200 galderain, gutxi gora bera. Tengo dugu 2.0 bat. Igual bai. Tope. Eta... Igual bai. Nipozik. Vale, apuntauko gordun 2.0 bat eitxeko aukeri, eta honaz, entzulei agur esan bikotza. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko. Zuri, eta entzulei ere bai, maite zaitu zegu, bueno, sin más. Jarraitu leire, jarraitugu, agur. jarraitu iruzkindu, jarraitu dana, eta agur datorren astera artekari. Agur.